Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Aiaraldeko faktoriako gartzen garaiorekin hitz egingo dugu. Eta ondoren, NAK jaialdiari buruz eta musika garaikideari buruz hitz egiteko, Eneko eta Ruben etorriko dira gure platora. Hala ere, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1765ko irailaren 22an, Paolo Ruffini matematikari italiarra jaio zen. Gainera, 1888an Astilleros del Nervión ontziolaren lehen harria jarri zuten. Bestalde, gaurko egunez, baina 1942an Ricardo Arregi kazetari eta idazlea jaio zen Andoainen. Eta azkenik irailaren 22an ere, baina 1957 urtean Nick Cave, australiar musikari, idazle eta aktorea jaio zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon, gaur irailaren 22 asteazkena, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Txibite lehendakariak sarea eta komunitatea sortzeko Nafarroko kiroleko sistema osatzen duten pertsonen ekarpena azpimarratu du. Lezkairuko haurreskolako kanpoko diseinu ikus daiteke dagoeneko eta zurezko egituraren 80% jarrita dagoia da. Bizilagunen eta ostalaritzaren arteko elkar bizitzaren aldeko apustua eta gentrifikazioari aurre egiteko erak aztertzen ari dira Iruñako Aldezarrean. Nafarroko neguko barazkien lehenbiziko astea ospatuko du urriaren 1-7 Madrilen tokiko produktuaren kalitatea sustatzeko. Sarean euskarazen 5. edizioa baluarten irailaren 23an. Baztango Elbeteko askoko zubitik Elbeteko plazarainoko zola berritzen hasia dira. 236 metrotan arraidura nabarmenak zituen. Memoria historikoaren dokumentu funtsak 1936 eta 1958 bitartean Nafarroko errepresioan jasotako 3.507 hildako erregistratu ditu. Dantza garaikidearen DNA programa Gislain eta Kabaluntzia emanaldiekin amaituko da. Nafarroan barna biraren barne larumatean arratsaldeko 8 La Topadora taldearen kontzertua izanen da Berriozarreko entzunaretoan. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, arratsaldeko 6etan AEKako euskal ikasleen besta eginen dute geltokin. Gainera, gaur ere, baina 7etan, Hannah Arendten Indarkeriaz liburuaren aurkezpena eginen dute Katakraken. Ostiralean bestalde, Chill Mafiak kontzertua eskainiko du Mutilloako kulturetxean arratsaldeko 8etan hasita. Hurrengo egunean, larunbatean, La Topadoraren kontzertuaz gozatzeko aukera izanen da 8etan Berriozarko entzunaretoan. Eta asteburu osoan zehar, ostiraletik igandera, Noaingo Zentzumenen parkean, Nafarroako 6. azoka ekologiko ospatuko da. Pasa gaitezen orain, gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, 15.800 enpresaren eta 3.800 autonomoren eraldaketa digitala babestuko du Nafarroak. Argazkiaren bitartez, 3. dosia iritsi dela jakinarazten du. Horretaz gain, Nafarroan prostituziorako erabiltzen diren 120 etxebizitza atzeman dituztela aipatzen du gaurko azalak. Eta Navarrasumak Sarasate pasealekua berritzeko lizitazioa bertan bera utzi duela ere jasotzen du. Bestalde, La Palmako sumendiak 1000 etxebizitza baino gehiago suntsituko ote dituen beldur direla azpimarratzen du. Gai aldatuz, Zizur bideozaintzako 75 kamera jartzea aztertzen ari dela jakinarazten du Notiziasek. Bestetik, Aitana Monzon Espasa poesia saria izan dela azpimarratzen du. Baita, bukatzeko, Kandantxuk denboraldi honetan ateak irekiko dituela ere. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Nafarroak enpresa eta inbertitzaileentzat erakarpen fiskala galtzen jarraitzen duela dio titularrak. Argazkiaren bitartez, Labak palma jaten duela irudikatzen du. Horretaz gain, Covidak Nafarroan 1240 biktima utzi dituela azpimarratzen du. 3 hildakorekin itxitako egun baten ondoren. Gai aldatuz, ekialdeko ingurabidetik Mutilloarako sarbidea urrian hasiko dela jakinarazten du.
Baita Navarrasumak Sarasateren proiektua hilabete geldiarazten duela ere, PSN-ren laguntza lortzeko. Pasa gaitezen gararen azala ikustera. Titularrak lakuaren bizikidetza plana alde batekin baino ez dela zorrotza dio. Argazkiaren bidez, Miren Agur Meabe, euskaldun poeta emakumea eta estatuko poesia saria dela nabarmentzen du. Bestalde, mendiak PSN uzten duen tokia Anduezak hartuko duela dirudiela iragartzen du azal honek. Gai aldatuz, Bidenek gerra hotza ukatu egin duela aipatzen du, baina ez duela ia inor konbentzitu. Eta amaitzeko, intzidentziaren hobekuntzak gazteen artean nabarmen eragin duela jasotzen du. Berriaren txanda da orain. Idoia Mendiak 7 urteren ondotik PSE-ko buruzagitza utziko duela dio titularrak. Argazkiaren bidez, Guggenheimeko garbitzaileen duintasun borroka nabarmentzen du. Bestalde, Miren Agur Meabe Espainiako poesia sariaren irabazle izan dela iragartzen du. Gai aldatuz, Estrasburgok Litvinenko Errusiak hil zuela ebatzi duela jakinarazten du egunkari honek. Horretaz gain, Alda mugimenduak Airbnb salatzeko Miarritzeko etxe turistiko bat okupatu duela azpimarratzen du. Eta amaitzeko, Baionan France Bleuko 6 langile baztertu dituztela jasotzen du, jazarpen matxistako kasu bat argitu arte. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak, intsumisioaren memoriak bideo elkarrizketetan laburbildu eta denontzat ikusgai jarri dituztela jakinarazten du. Bestalde, Guardia Zibilak 2 kazetariri 600 euroko isuna jarri diela aipatzen du, Arostegiaren aurkako irudiak hartzeagatik. Eta azkenik, Frantziako eskuin muturreko talde batek hori mendian gurutzea jarri duela jasotzen du komunikabide honek orrialde nagusian. Gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera joango gara. Gaur, ezegonkortasun hondarrak aurkituko ditugu goizean goiz ipar-mendebaldean eta zaparradaren bat edo beste bota dezake. Baina goizak aurrera egiten duen heinean atertzera egingo du. Ostarteak hodei batzuekin tartekatuko dira. Arratsaldean ostarteak nagusituz. Ipar ekialdeko haizea ibiliko da, biziago arratsaldean eta termometroek gora egingo dute, bereziki barnealdean. Leku askotan temperatura maksimoak 20 graduren bueltan ibiliko dira. Eta bihar, ostegunean, giro lasaia izango dugu orokorrean. Eguna, behe-lainoarekin hasiko dugu barnealdeko zenbait lekutan. Goizak aurrera egin ahala, desagertuz joango da eta ostarteak nagusituko dira. Egunaren bigarren partean, hodeiak ugarituko dira. Ipar partean batez ere, behe-hodeiak izango dira, eta hegoaldean ordea, erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak. Ez da baztertzen lekuren batean zaparrada solteren bat botatzea, baina oroar ateri egongo da. Ipar osagaiko haizea ibiliko da eta temperaturan ez dugu ia aldaketarik espero. Beroenak 20-22 graduren bueltan ibiliko dira. Kaixo gartzen zer moduz? Ondo, eta zuok? Ondo baita ere. Bueno, zertan zabiltzate Aiaraldeko faktoriatik? Bueno, pizka bat udatik bueltako martxa hartu nahian, maiatzaren 15ean ireki genuen faktoria espazio hau, Euskararen ernazgune hau. Eta irekiera oso mugitua izan zen, gauza asko antolatu, jente asko etorri zen bertara. Eta ekitaldi kultural asko eta sozial asko antolatu genituen, eta, bueno, uda pizka bat pausatzeko erabili dugu, abuztuan nagusiki, eta orain, martxa hartu nahian udazkenari eta eurite hauei, eta, euraldi aldaketa honi. Eta zeintzuk dira momentu hauetan dituzuen erronka nagusiak? Berez, gurea, euskarazko komunikabideak sustatzeko elkarte bezala sortu zen 2010 urtean, da, iaz apirilean 11 urte bete genituen, da, pixka bat gure elkarte txiki horrek nolabait metamorfosi bat izan zuela esan ohi dugu, ez?
pixka bat komunikazioaren esparruan euskarazko alternatibak sustatzetik edo, pasa ginen proiektu integral bat izateko vokaziora, eta nolabait bizitzako esparru guztietan hiztun bati, euskal hiztun bati, bizitzeko behar dituen baliabide guztiak proposatzekoa, ez? Zentzu horretan, komunikaziotik pasa ginen elikadura burujabetza, feminismoa, kultur sorkuntza, hezkuntza eta aisialdia eta identitate komunitarioa lantzera, ez? Eta faktoria berez espazio hau, 750 metro karratuko erabileran hitzeko espazio hau, horretara bideratua dago, nolabait, alternatiba sozial guzti horiek edo, balio eraldatzaile batzuen arabera gorpuzten ditugunak, euskaraz eskaintzarena gure eskualde txikiari, ez? Zehatzean, faktoriak ditu nolabait lau ardatz nagusi, du elikadura burujabetza sustatzeko tokiko produktu ekologikoak merkaturatzen dituen denda bat, ekonomatua deitzen duguna. Eta ekonomatu hori dago lotuta ere sukalde bati, kantina bati, normalean kultur jarduera ditugunetan eta tokiko produktu ekologikoekin afaltzeko edo bazkaltzeko aukera eskaintzen dugu. Bigarren ardatz nagusia kulturarena da, kulturholtza bada, estantzoki bat, baina erabileran hitzeko espazio bada, eta plaza handi badugu pabelloi honen barruan, justo nire atzean dagoena, eta kulturara bideratutako holtza bat. Euskararen plaza bakarrik izan nahi duena, euskarazko sorkuntza bakarrik onartuko da. Euskarazko sorkuntza sustatuko dugu plaza honetan. Eta gainera, holtza horrek badu nolabait ere bai, bere izgarri bat, ez? Honaka eman dezake zerbitzua edo barruan dagoen erabileran hitzeko areto batean, ez? Eta erabileran hitzeko areto horretan, ekitaldi txikiagoak, hitzaldiak, liburu aurkezpenak edo tailer ezberdinak antolatzeu nahiko genituzke, baina dago prestatua ere bai, gure euskarazko komunikabidearen, aiaraldearen plato izateko, ez? 3 kamera robotizatu izango ditu eta, pixka bat ikusentzunezkoen sorreran edo sorkuntzan jauzi bat emateko bokazioarekin. Hirugarren ardatza da hezkuntzarena, bere garaian faktoriaren barruan kokoriko hezkuntza eta aisialdi eraldatzaile lantzeko proiektua sustatu genuen, eta nolabait pixka bat hemen ere euskaraz egituratuta haurretan nerabe eta familiei, hainbat eskaintza egiten dizkiegu, eskolaz kanpoko ekintzak, jardunaldi pedagogikoak, familia eskolak eta holakoak. Eta, faktoriak ere badu jolasgune bat, ikusten ez duzuena, hemen nire eskuman dagoena. Eta, hori izango litzateke 3. ardatz nagusia, ez? Eta 4. erabileran hitzeko espazioak osatzen dute, bilerak egiteko, coworking espazio bat dugu, eta gero nagusiki kooperatiban lanean ari garen langilontzako bulegoak edo direnak, ez? Hori pizka bat, ardatz nagusietan faktoria gaur egun zer den. Oso kompletua, ez, espazioa. Bai. Denetariko pizka eta aurki daitekean. Bai. Guk hemen orain erronka nagusi bat dugu. Eta somatzen zenuten horrelako. Bai. Ez, nioen erronka jarraitu moztu zaitu. Erronka nagusi bat dugula faktorian, erdal inguru batean bizi garen ez gero, nola egin espazio hau benetan euskararen arnasgune bat, ez? Guk orain artean egin ditugun jarduerak beti izan dira alde bakarreko komunikazioan oinarritutakoak, ez? Komunikabideak egiten genituen, euskaraz publikatzen genituen, eta jenteak nahi zuenak hartzen zituen, baina faktoriaren irekierak ekarri du, elkarrekintza ematen den espazio eta jarduerak antolatzen hasi garela, ez? Eta erronka nagusia dugun nola lortu, kalean ditugun hizkuntza ohiturak erdarazkoak onabarrura nola ez ditugun sartzen, ez? Eta, atean bertan ere nabarmen jartzen du, hori ez, faktoria arnasgune bat dela euskararentzat, espazio seguru bat emakumentzat, aurrentzat, migratzaientzat, eta jende baztertuarentzat. Eta badugu erronka handi bat horretan, ez? Gure eskualdeko soziologia eta euskara ezagutza ez da nahiko genuken bezain handia, gitxi gora bera laurdenak euskaldunak gara, beste laurdena ia euskalduna edo euskaldun hartzaia, eta beste erdia aldiz erdalduna da, ez? Eta, hor dugu erronka nola jokatu hemen barruan, benetan, hau izan dadin euskararen arnasgune bat, ez? Hori dela eta jenteari sartzen denean faktoriara,
eskatu egiten diogu konpromiso aktibo bat hartzea dakien euskara guztia hemen erabiltzekoa, ez? Galdetu ere egiten diogu zein den bere hizkuntza gaitasuna, gaua den, hitz egiteko gauza den, belarria den, aldiz bakarrik ulertzekoa, edo aldiz bihotza den, maite duela euskara baina ez dakiela piperrik ere ez, eta zentzu horretan, ulertzen eta hitz egiteko gauza ez diren horiei, biztegi txiki bat ematen diegu, eta nolabait ere esaten diegu, non sartzen ari diren, eta nolabait errespetatu eta zaindu eta elikatzeko euskararen arnasgune hau, ez? Eta, hor dugu nagusiki orain erronka, tronkala edo esan dezagun. Eta somatzen zen duten nolabait zuen zonaldean horrelako espazio baten beharra zegoela? Euskarak hemen ez du aurrera egiten, ezagutza aldetik ziurrena bai, eskolak euskaldun egiten duelako autonomia erkidegoan bizi garen ez gero irakaskuntza euskaraz bermatua dugu, eskualde osoan, baina kalera bilera eta eguneroko erabilera bera da, etengabe. Eta euskalgintzak ematen du urte luzetan lanean jardun garen elkartek eta badugula nolabait ezintasun bat erabilerara jauzi egiteko, ez? Pentsatzen dute Euskal Herri guztian gertatzen den gauza bat dela. Eta ergatik, guk faktoria irekitzea eta kooperatiba bihurtzea erabaki genuenean, nolabait metamorfosi hori, komunikaziotik proiektu integral bat izatera pasatzea erabaki genuenean, egiten genuen apustua zen, belaunaldi berriak euskarara lotzeko, ez zela nahikoa identitate edo pertenentzia sentimendu bat, ez euskararekiko igual belaunaldi zaharragok dugun vinkulazio emozional hori, baizik eta euskarak balio hartzuela hobeto bizitzeko, ez? Eta hobeto bizitzeko esaten dugunean ondo bizitzeko, Hego Ameriketan el buen vivir esaten den horretarako, ez? Orduan euskarak eskaini behar zituela tresnak mundu berri baterako, ez? Beste balio batzuetan, balio eraldatzaietan oinarritutako ziren proiektuak eta gauzatu behar zituela, eta nolabait erakargarritasun horrek ziurrena belaunaldi berriak euskarara batuko zituela, ez? Gauza modernoak egin, gauza erakargarriak egin, gauza eraldatzaileak egin, eta euskaraz egin, eta horrek belaunaldi berriei motibo bat euskara erabiltzeko emango ziela, ez? Eta gure apustua hori izan da hasieratik eta faktoria eraiki genuenean ere horregatik oso eraikin modernoa da, diru inbertsio handia egin dugu arkitektonikoki ere polita izan dadin. Pentsatzen dugulako, ematen duela euskarak beti izan behar duela txikia, zatarra eta ez deusa, ez? Eta txuri beltzekoa nolabait, eta kasu honetan guk egin dugun apustua da, euskararen etxea da, ziurrena eskualdean dagoen eraikinik modernoena eta erakargarrienetako bat, ez? Eta, pixka bat, beharra bat zegoenaren galderari ez dakit erantzun diodan, gure kooperatiban eraldekintzen faktorian egiten genuen hausnarketa hori zen, ez? Behar zela, euskaraz egituratuko ziren alternatiba sozialak eraikitzea, osorik, elikaduran, feminismoan, hezkuntzan, kulturan eta baliabideak eskaini pertsonei eta hiztun komunitateari ere bai, beraien garapenerako, ez? Euskarak hobeto bizitzeko balio dit eta hori da pixka bat faktoriak eskaini nahi duena eskualde honetan. Eta momentuz nola baloratzen duzu apustu hori zer irabazten zoazte, ala oraindik goizegi da zerbait esateko? Goizegi dela esango nuke, bai. Oso prozesu luzea izan da, kooperatibak pabilloi hau erosi egin zuen, bere baliabidez, inolako diru laguntza publikorik gabe. Erreformatu ere gure baliabidez egin dugu. Eta egia da, maiatzaren 15ean ireki genuela, obra pandemia betean harrapatu gintuen, obra asko luzatu zen, erabaki genuenetik hau erreformatzea eta modu honetan berrera ikitzea, ireki dugun arte denbora asko pasada, ez? Egia da, oraindik ez garela jarri pentsatzera, fruitu horiek ematen hasia garen edo ez. Maiatza eta ekainean inaugurazio ekitaldi asko izan genituen, 24 kultur jarduera baino gehiago, eta hainbat hitzaldi eta ikastaro antolatu genituen. Eta jente asko etorri zen, baina nolabait izan zen, inaugurazio luze bat, ez? Beti irudikatu izan dugun inaugurazio egun hori, ez? Jendetsua, jendezkorekin eta hola gauza handi bat ezin izan genuen egin, pandemia egoeragatik, orduan, prozesu bat izan da, ez? Baloratzeko goizegi da, irekiera egun luze bat izan ziren bilabete horiek, abuztuan arnaz hartzeko gelditu egin gara, eta orain justu iraian martxan jarri gara berriz, ez?
eni pentsatzen du baietz, orain iraila eta urrian gure eskaintza ugaritu egin dugu, bai eskolaz kanpoko jarduerak aurrentzako, familientzako. Gero, bueno, aisialdiari lotutako beste hainbat kontu ere bai, bertso eskolak, zumba klaseak, yoga ikastaroak, sukaldaritzakoak, eta bueno, horrelako kontuak antolatu ditugu, asteburutako kultur jardueretaz gainera. Eta, bueno, harrera ona izaten ari da, ez? Eta ekonomatuak ere, egunerokoan bere ateak irekitzen ditu, jentea etortzen da, erostera, euskaraz komunikatzen dira gurekin. Gure eskualdeko ekoizleak ere euskarara pasatzen hasia dira, ez? Eta hori da pixka bat guk planteatzen dugun binkuloa, ez? Euskarak zer eskaintzen dien eurei eta eurek ere euskarari zer ematen dioten, igual errigoraren filosofiaren antzeko zerbait jarduten dugu hemen. Baina bai, ikuste dute, bueno, harrera ona izaten ari dela, baina, bueno, euskararen erabileran intzidentzia neurtzeko goizegi dela, bai. Bueno, orduan, ez ikasturtean zehar ikusiko da agian ongi funtzionatzen duen benetan. Bai, ikasturtean zehar, urte batzutara, eta bai, pentsatzen dute baietz. Baina bai, harrera ona izan da, jendeak oso begionez hartu du espazioa, eta espazioak eskaintzen dituen aukerak. Aurkezpen ezberdinak egin genituen herri mugimenduari, euskalgintzako eragilei, Euskal Herri mailakoei, ekonomia soziala lantzen duten gu bezalako beste entidadei eta bueno, nolabait harrera ona izan da, batez ere geure kabuz egindako zerbait izan delako, ez? 3.000 bat sartu diogu, gure bazkide masak jarri duen eta zati handi batean, eta gero banketxei erosi behar izan diegun beste diru puska batekin. Baina bai, bueno, bide horretan ari gara eta kontent, bai. Eta, bueno, norbaitek zuen proiektuari buruzko informazio gehiago eskuratu nahiko balu, ala nolabait lagundu nahiko balu, zer egin dezake? Bueno, errementariaren etxean, bakizu zer esaten den, komunikazioa lantzen dugu besteentzako, euskarazko komunikabidea ditugu, euskarazko komunikazio zerbitzuak eskaintzen ditugu, baina egia da gure baliabideetan oso denbora gutxi inbertitzen dugula, eta webgune bat badugu, baina oso oraindik ere eraikitzeko fase horretan dagoena, Arrapaladan ireki genuelako, Arrapaladan gauzazko antolatu, eta hemengo jardueren berri webgune horretan jaso dezakete, faktoria.eus helbidean, eta bueno, pentsatzen dugu, espero dugu laizter batean, bueno, proiektuaren orokortasuna ere bertan islatzeko kapazak izatea, ez? Eta laguntzeko, bueno, faktoria ezagutzera etortzaena, faktoria den berri ematea. Eta gero, bueno, gure sustengua edo oinarria den bazkide ere egin daiteke jentea, ez? Nafarroko bazkideren bat ere badugu, hola, bai, bueno, hola, gainera pertsona ez ezaguna, Gorka Urbizu etorri zitzaigun bizitan, Berri Txarrakeko abeslari izandakoa, eta hainbeste gustatu zitzaion tokia eta gure proposamena, Euskararen kultur plaza izateren azoiek eta berak ere bazkidetza egitea erabaki zuela eta gaur egun kooperatibako bazkidea da. Eta bazkidetza, bueno, oso zabala dugu, 500 famili gara bazkide, 45.000 biztanleko eskualde honetan. Da bazkidetza mota berezi badugu, ez? Ez da normalean igual euskalgintzan jarduten den bazkidetza mota, ez, konpromisoagatik edo babesteagatik ematen den bazkidetza bat, nahizik eta guk sustatu nahi izan duguna da faktoriako bazkide diren pertsonek onura material eta ekonomikoak jaso behar dituztela, ez? Orduan bazkideek hemen ekonomatuan erosketak merkeago egin ditzakete, 10 merkeago erosi ditzakete ekonomatuko produktuak, kantinan ere poteak hartzeko, zerbezak hartzeko edo afaltzeko ere merkeago ordainduko dute, eskolaz kanpoko jarduretan ere merkeago, 10-15 deskontoa dute faktoriak eskaintzen dituen zerbitzu guztietan, ez? Eta gero bazkideek ere, txoko bezala edo elkarte edo soziade bezala erabiltzeko aukera daukat, eta bueno, nolabait guk sustatu nahi dugun bazkidetza eredua hori da, ez? Euskarak tresnak eskaintzarena bizitzako esparru guztietan, eta gainera, bueno, ez nolabait ere onura material eta ekonomiko batzuk ematerena zure bazkidetza horrek, ez? Orduan ez dakit, Nafar gizartea pixka bat urrun dugu geografikoki, baina, bueno, bazkidetzarako atea ere irekita bai. Bueno, eta bestela, laudion zaudete, ez? Beraz, handik pasatzen bagara, zer irekitzen duzu ez, zer ordutegi duzu, egunero irekitzen duzu? Bai, ordutegiarekin pixka bat aldakor gabiltza, bai, baina
nolabait ekonomatua irekitzen denean, denda irekitzen denean irekitzen da publikora. Aurrerantzean 11:30 irekiko dugu. 11:30 ordu bitara eta 5:00 bederatzitara, arratsaldez. Da gero asteburuetan larunbat goizez ere irekia dago, 10:00 ordu bitara. Eta gero nagusiki kultur jarduerak eta jarduera soziala daudenetan ere irekita. Berez nahiko genuke, goizeko 9:00 gaueko 9:00 egunerokoan ireki eta kantina ere bai egunerokoan funtzionamenduan egotea, baina horretarako bide bat egiteko daukagu oraindik bai. Primeran, orduan segura aski etorkizunean jarraituko dugu zuen berri izaten eta zuek buruz gauzak entzuten. Bai, ehala den bai. Ez dakit, bukatzeko zerbait faltatu izan den, aipatzeko eta garrantzitsua den esatea. Hala besterik gabe, zagian bai, agur. hemen dugu. Bai, hola egingo dugu. Bai. Gauzak izango dituzu egiteko oraindik hainbeste lanekin. Bai, oraindik ere obra lanak badirudi ez direla inoiz bukatzen, da horretan ari gara, konponketa txikiak egiten eta bai. Ez dugu esan hori faktoriaren jasangarritasuna eta energia geotermikoa erabiltzen dugula, egurrez eraikia dela oso osorik eta energetikoki buru jabe izateko instalazio fotovoltaikoak ere prestatzen ari garela Goiener kooperatibarekin, eta ez dakit hori merezi duen egitea, bai? Izango dut? Bale. Galdetuko jazu? Galdera egingo jazu? Bale. Venga. Baina ja bukatzeko, esaten dut zerbait falta den aipatzeko, ala? Bai, hola. Bale. Bukatzeko ezakit aipatzeko zerbait faltatu izan den, ala zerbait gehitu nahiko zenuken? Gauza asko ziurrena ez, baina, igual nabarmentzea ez, gure apustua ekonomia sozial eraldatzailean kokatzen dela, gure kooperatibako eta faktoriako konsumo danak Goiener eta Izarkom eta horrelako erakunde, irabazi asmorik gabeko erakundekin egiten ditugula. Eta zentzu horretan faktoria eraiki genuenean ere bai, edo eraikitzeko proiektu egin genuenean ere bai, jasangarritasun eta sustengagarritasunaren aldeko apustu bat egin genuela. Eraikin osoa egurrez dago egina, apenas altzairu gutxi pur bat erabili izan dugu, hainbat gauza apuntalatzeko eta gero berotu eta ostu ere bai faktoria energia geotermikoaren bidez egingo da, bizundak eta lineal egin genituen lurrean 200 metroko bakoitza, eta lurraren beroarekin eta energiarekin neguan berotu eta udan ostu egingo da faktoria. Eta azkenengo urratsa orain prestatzen ari gara, energetikoki burujabeak izateko ere bai, Goiener kooperatibarekin, Gugazkide garen kooperatibarekin ere bai, energia fotovoltaikoa sortzeko instalazioa prestatzen ari gara. Nolabait pixka bat gure aztarna ekologikoa ere ahalik eta txikiena izan dadin, eta orain hainbeste denok gorrotu ditugun konpainia elektrikoe eta morrontza horretatik alde egiteko. Bai. Orduan jasangarritasuna ere ez duen baloreen artean, ez? Hola esan daiteke. Hori da, bai. Primeran, ongi iruditzen bazaizu agian hemen utziko dugu, gauza asko izango dituzuela egiteko handik. Hori da, bai, lan ez gainezka gaude, bai. Mila esker, tartxutxo bat eskintzagatik eta primeran joan dadila guztia. Bai, eskerrik asko zuei eta agur bero bat, Salva Telebistako ikusle guztiei. Eskerrik asko. Ondo izan. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Etxaurin, zubitik zubira gure errekaren 11 istorio jardunaldia eginen dute irailaren 25ean, larunbata 7etan udaletxean. Programazioa online aurki daiteke. Eta igandean 26ean 7etan eta udaletxean ere, Argako erregina ikuskizunaz gozatzeko aukera izanen da. Egoesibarren aire zabaleko ariketa fisiko seniorra bultzatzeko jarduerak antolatu dituzte. Forma maila baxua duen edonork egin ahal izateko prestatutako jarduera da. 2 talde egingo dira.
Sarriguren taldea astelehenetan elkartuko da. Iraiak 27, urriak 4, 18, 25, azaroak 8, 15, 22, 29 eta abenduak 13 eta 20. Gorraiz taldea aldiz ostegunetan elkartuko da. Iraian, urrian, azaroan eta abenduaren 2 eta 16. Ordutegia, 2 kasuetan arratsaldeko 5-etatik 6-etara izanen da. Sarrigurenen Eguesibarko udalean elkartuko dira eta Gorraizen Gaztelu plazako haur parkean. 60 urtetik gorakoek izanen dute lehentasuna. Ez da izena eman behar eta jarduera doakoa izango da. Bestalde, FAZ udazkeneko aisialdi gunea bilakatuko da ostiralero. Denetariko jarduerak eginen dira. Jolasak, tailerrak, ateraldiak eta izen emateak urriaren 1 arte egiteko aukera izanen da FAZera telefonoz deituz. Horretaz gain, Egues Baiarako kirolaren Europako astea ospatuko da irailaren 24tik aurrera. Ostiralean, 6etan, kirola eta horrek osasunean duen eragin positiboa hitzaldia egingo dute 6etan. Larunbat goizean, 9:30 hasita, PAM trakean trikimailuak tailerra eskainiko dute. Datorren astelehenean, 27an, aurrentzako zertara jolastuko dugu tailerra izanen da 5etan. Eta asteartean, kirola garai zailetan gainditzeko metodo gisa hitzaldia izanen da 6etan. Jarduera guztietara joan ahal izateko lehenagotik izena eman beharko da doain eta online. Gainera, aurrentzako irakurketa eta ipuin kontaketa kluba izanen da Eguesibarren 7 eta 12 urte bitarteko aurrentzat. Hileko lehen eta 3. asteazkenetan izango da Oihanburu aretoan, 5:30 6:30. Izen emateko azken epea urriaren 7 izango da eta udalaren web-orriaren bidez egin beharko da musutruk. Gaia aldatuz, Eguesibarko udalak 10.000 euro handitu du ekintzailetzarako laguntzen partida 2021erako. Diru laguntzen partida autoenplegua eta kooperatibismoa sustatzera bideratuta dago. Ibarrean hasitako proiektuen kopurua dela eta udalak beharrezkotzat jo du partida handitzea aurten aurkeztutako eskabide guztiei lekua egin ahal izateko. Kontuan hartuta, eskaera egiteko martxoan hasi baizen, guztira 11 laguntza eskaera aurkeztu direla lokalak alokatzeko edo erosteko, eta 12 autoenplegurako. Eta aurreikusita dago eskabide gehiago egotea, ekitaldi honetarako aurkezteko epea irekita baitago abenduaren 31 arte. Ekintzailetzarako laguntzak 2.000 eurokoak dira oroar eta 4.500 eurokoak izatera hel daitezke I+D+I proiektuen kasuan. Lokalak alokatzeko edo erosteko laguntzen kasuan, gehienez ere 24 hilabeterako ematen den diru laguntza hilean 800 eurokoa izan daiteke merkataritza lokalen kasuan eta 1.000 eurokoa industria lokalen kasuan. Erroldatu gabeko pertsonek diru laguntzaren 50% jasotzen dute. Eta Eguesibarrekin bukatzeko gai aldatuz, aurrei zuzendutako robotika ikastaro berria aurkeztu dute. Ikastaroa urriaren 5ean hasiko da, 6 urtetik gorako aurrei dago zuzendua eta gaztelaniaz izango da. Astearteetan elkartuko dira arratsaldeko 4:30 Oihanburu aretoan eta izen emateak 012 telefonoaren bitartez egin beharko dira. Iruñean, Legizkairuko haur eskola izanen dena itxura hartzen eta bere diseinu bereizgarria zehazten ari da. Jarri dute jada zurezko egituraren 80% gutxi gorabehera. Eta beraz, dagoeneko hautematen dira zentroak azkenean izanen dituen formak eta dimentsioak. Dagoeneko hautematen dira zurezko nerbioak dituzten 2 isurialdeko teilatuak. Haur eskola berriaren identitate zeinuetako bat. Eta baita fatxadaren konfigurazioa eta sarrerako pergola ere, zeinaren bidez 0 eta 3 urte bitarteko adingabeak eta beren familiak barrutira sartuko baitira. Zurezko egitura ia guztiz jarri ondoren, haur eskolak bere espazioa luzetarako nabeak eta zeharkako 2 lerroak zedarritu ditu jada. Orain egiten ari diren lanak lotuta daude 0 kilometroko zelulosaz egindako estalkiaren isolamenduarekin, eta baita zurezko egiturarekin, zinkeko estalkiarekin eta horien akaberekin. Ia 170 inguru egina dago. Barruko guneetan pladurreko hormak jartzeari ekin diote, hainbat gela sortzeko.
Gaur egun, lehenengo 2 moduluetan ari dira lanean, egonaldi erdiko zein osoko bularrekoei zuzendutako eremuei dagozkienak. Halaber, zentroan jarduera egiteko beharrezkoak diren hainbat instalazio konektatzen ari dira. Hala nola, aireztapena, argiztapena eta saneamendua. Ekainean amaitu ziren instalazioak lur azpitik eramateko lanak, eta orain dagozkien argunetara konektatu behar dira. Datozen asteetan isolamendua jarriko da, ondoren zoru erradiatzailea jartzeko. Orain, gurekin platoan ditugu Eneko eta Ruben. Eneko Nafarroako Kontserbatorioko konposizio ikaslea da, eta Ruben Nupeko Jaulab proiektuko kidea. Kaixo, bikote. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Bueno, ongi azaldu dut ez, nortzuk zareten gutxi gara bera. Bai. Bueno, aipatu dugu ez, Ruben zu Jaulab proiektuko kide zarela. Bai. Eta jende asko gonen da, pentsatu zer da Jaulab. Bai, Jaulab da soinu inmersiborako egin dugun tresna edo tramankulua, ez? Orduan da jaula bat, sartzen zara hor barruan, eta baditugu 24 goragailu inguruan. Orduan, sartzen zara hor, eta gauza asko egin dira hor, eta entzun alduzu txori bat goian, edo behean, edo instrumentuak mugitzen, hori Eneko egin duen adibidez. Eta orduan da, 3 dimentsioetan soinua erreproduzitzeko tresna bat. Nupetik, ez? Bai, izan zen proiektu bat, kultura gunea, unibertsitateko kultura gunea eman zigun proiektua. Hori izan zen 2020an, pandemia tarte, eta orain aurten ja amaitu dugu, eta proiektu hori orain ari gara mugitzen, ez? Egin genuen hor, ikerketa batzuk ere bai, eta orain nahi dugu jendeari eramatea, gauza politak egitea musikarekin ez bakarrik ikertzea, ez? Eta horretan gaude. Eta hor, Eneko zu sartu zara, ez, pixkat? Hori da, bai. Pixkat kasualitatez sortu zen elkarlan hau, ez? Alde batetik, NAK jaialdia dago, ez? NAK jaialdia da musika garaikidearen inguruan urtero antolatzen den jaialdi bat, ez? Uste lehen edizioa 2015 urtean uste izan zela, gutxiz gora bera, bai? 2014-2015. Orduan, iazko ediziorako hitzarmen bat egin zen, kontserbatorioa eta jaialdienen artean, kontserbatorioan konposizioa ikasten ari garen ikasle batzuk, lan batzuk konposatzeko, eta kontserbatorioko interpretazio ikasleek ere jo ahal izateko. Kontzertu bat egingo zen, guk konposaturiko lanekin. Kontua da baiaz, pandemiarekin, bertan bera geratu zela, kontzertu azkenan NAK jaialdia ospatu zen, baina kontzertu bertan bera utzi behar izan zen. Eta doan aurten, berriro martxan jarri zen, hitzarmen hau, eta doan aurtengoan egin ahal izan dugu, ez? Orduan, nik eta nire laula ikaskidek konposaturiko 5 lan, jo ziren, joan den irailaren 16an, ospatu zen kontzertuan, ez? Orduan, pixkat kasualitatez, nire ikaskide bat, ez dakit zehazki ze garaian, harrematen jarri zen Ricardo San Martinekin, ez bera da unibertsitateko akustika irakaslea. Hori pixkat berak konposatu behar zuen gauza baten inguruan galdera batzuk egiteko, ez? Ez zeukan zer ikusirik NAK jaialdiarekin, eta, sortu zen, berak komentatu zion, hori Jaulab delako tramankulo horretan lanen ari zirela, eta, baina interesgarria izan zitekela, kontserbatorioa eta unibertsitatearen arteko, elkarlan bat egitea. Orduan, gure irakasleari esan genion, nire ikaskideak Inigo Legasak komentatu zion Joseba Torre nire irakasleari, eta oso ideia hona eruditu zitzaion, eta pentsatu zuen, NAK-erako gauza hauek konposatzen ari ginenez, ideia hona izan zitekela, jo behar zutenentzat partiturak egiteaz gain, lan hauen bertsio elektroniko bat egitea. Eta orduan, unibertsitatera joan ginen, formakuntza bat jasotzera, pixka programa nora erabiltzen zen ezagutzeko, eta ikusteko nola mugitu algenituen musika tresnak bozorra egiten zehar.
Eta orduan, horrela pixka kasualitatez, baina aurrera egin genuen horrela sortu zen elkarlan hau, ez? Eta, Jaulab honen proiektua nola sortu zen, zer helburu zuen hasiera batean? Hau zen, honetara zen bideratuta, Ez, hasiera batean, ideia zen mikrofonoekin egitea. Gauzak barruan grabatzeko. Baina gero, ni ez nengoen hor oraindik. Baina gero pentsatu zuten, hau egingo dugu estruktura handia, aprobetxatu dezagun, ez? Eta orain soinu inmersiboa oso ongi dago eta jende asko nahi du, ez? Eta enpresa asko ari dira horretan ikertzen. Eta esan zuten, ja daukagu hau, egingo dugu ongi, proiektua presentatu zuten. Eta orduan hortik aurrera hasi ziren, ez? Baina hori, proiektu asko aldatu da. Eta orduan izan da ere proiektu bat do it yourself, gu egin dugu gauza asko, bozgoragailuak badira 3 dimentsioko inprimatzaileekin eginak, eta orduan da pixkat low cost bezalako gauza bat, baina oso resultatu ona eman du nire ustez. Eta hori jendea erabiltzeko irriketan gaude, ez? Eta, zure kasuan, Eneko, ez? Pieza batzuk konposatu zenituen, eta gero, nolabait moldatu behar izan zenuen Jaulab honetara, ala kantua normal egin daiteke. Ez dakit, badago hor zerbait aldatu behar da edo berezitasunen bat? Lana berez ez, baina bai nola antolatzen dugun. Azken finean, lan hori jo behar baldin bada, partiturak prestatu behar dituzu, jotzaileek jotzeko, ez? Eta gero, entxegu pila bat egin, ez da bakarrik behin partitura eginda, ez dago eginda, ez gero entxaileak egin behar dira, eta lan handia geratzen da. Baina, kasu honetan, lan aldatu gabe, egin behar duguna, bozgorailuetan zehar mugitu, ez? Orduan, egin duguna da, musika tresna bakoitzaren audio bat sortu, eta orduan, musika tresnarek bakoitzarentzat fitxategi bat daukagu. Orduan, fitxategi guzti horiek sartzen ditugu programaren barruan, eta horri esker mugitu dezakegu musika tresna bakoitza nahi dugun bezala, ez? Jar dezakegu flauta alde batetan, eta gero mugitzen da aurreraka, klarinetea beste aldean eta mugitzen da atzeraka, mugitzen da gora. Orduan hori, zailena egin izan da, etxean lan asko egin dugu pixka den antolatzeko, eta gero are iristen gara, eta gian ez dakigu zergatik, ez du sonatzen behar bezala, hasieran nik arazoak izan dituen, ez? Ez zara bakarra, Nik egin dako, dena ezkerrean entzuten zen, eta nik eginean eukan mugitzeko, azkenan Rubenekin hori ginen ikusten, aldatu behar nuen hau beste, eta ikusi genuen, konpondu genuen, eta musika tresnak mugitzen ziren, ez? Hori, berez lana berdina da, baina ordenagailu sortutako soinuak dira. Pixkat beste entzuteko modu bat da, ez? Azkenean, bi gauzak interesgarriak dira. Azkenean musika gauza bizi bat da eta jo behar da, ez? Baina horrek daukan arazoa da, musika arte temporal bat denez, ez? Ez da, kalean ikus dezakegun eskultura bat, ala eraikin bat bezala, horma batetan ikus dezakegun kuadro bat bezala, ez? Nahi dugunean pasatzen gara, eta hor egongo da, ez? Musika azkenean, musikak hasiera eta bukera bat dauka. Orduan, kontzertura ezin baduzu joan, grabatu daiteke, baina ez da gauza bera, orduan, beste esperientzia bat da, ez? Nahi duzun momentuan, entzun dezakezu, sar zaitezke barrura, entzun dezakezu kanpotik, ez? Beste entzuteko beste modu bat, ez? Eta emaitza oso desberdina da. Zenean joala hor barruan. Bai. Hagian kantu berdina ez, erabat desberdin entzun daiteke? Bai, azkenean, Jaulaben dagoen bertsioa beti berdina izango da, segun non kokatzen zaren hain pixka desberdin entzun zakezu, baina berdin sonatu behar du. Aldiz, zuzeneko interpretazio batetan, batek pixka azkarrago, pixka polikiago ezakezu, eta horrek ere badauka bere zirrara eta bere, gauza desberdinak dira, eta bi gauzak oso interesgarriak. Azkenean, gauza batek daukana abantaila, edo desabantaiak besteak dauzka ez adibidez, temporaltasun hori, kontzertuaren hasierara ez bazoaz, ez duzu entzuten interpretazioa hasieratik, baina Jaulabean, nahi duzunean, botoiari ematen diozu eta zaitezke entzuten, ez? Bi gauzak interesgarriak dira. Eta Jaulab hau nolakoa da, zenbat pertsona sarritezke berez, da ez? Pertsonak barrura sartzea, eta orduan, zakitzuk zerbait ukitu behar duzu, ala? Bai, da, ikustezatuen da, ia 3 metroko diametroa dauka, orduan da esfera handi bat, pentsatuta dago pertsona baterako, baina 3 sartzen badira eta zer gertatzen, ez? Azkenean soinua dago pentsatuta erdira joateko, eta badago zona bat, dela zona optimoa entzuteko, baina azkenean 3 edo 4 sartu aldira, ez?
Orduan, hori izan dugu arazo handi bat, hasiera da, eta ez dago prestatuta konpositore batek edo musikari batek iristeko eta jartzeko bere musika eta mugitzeko, ez? Eta horretan egin behar dugu lan asko. Eta orduan, hor prestatu dugun gaientzako da botoi batzuk, orduan ziren 5 obra, ez? Eta orduan, joaten zen jendea, ematen ziren botoiera eta sartu alzen. Gero hori ere mugitar zuten aurrera atzera pixka bat, zeruzeak ziren obrak, eta gian jendean gaitzuen dena entzun, ez egoen denbora. Orduan, baina hori ez, gauza da erreza egitea jendearentzat. Orduan, zegoen hor botoia, sartzen du zara, botoia eman, eta ja bera bakarrik erreproduzitzen du guztia. Eta zer nolako erantzuna izan du jendearen partetik? Bueno, ni egon nintzenean, hor, jendea geratzen zen oso, nola, tromboia mugitzen da, edo ez? Azkenean, ohituta gaude, ez, kaletik zoaz eta txoria hor dago, edo ezakit kotxea atzean. Baina instrumentoekin entzutea ez gaude ohituta zen. Kontzertu bat azkenean aurrean daukazu guztia, orduan dena iristen zaizu berdin, gutxi gora bera. Baina hori jendea sartzen zen eta zegoen, mugitu da, eta begiratzen ez, nola, mondago. Eta hori zen nahi genuen erreakzioa, ez? Eta ikusteare oso polita izan zen, ez? Azkenean lana ere ikustea jendearekin oso polita, bai. Azkenean ongi moldatu zen guztia eta ongi guztia. Bai. Da orain aukera dago, jaula hau erabiltzeko da ikusteko? Ostiral honetan hori gaude zibikanean, izango da arratsaldeko 6-etatik 9-etara uste dut. Orduan joan nahi duen aian alda, erreserbatu behar da ordua, hori Arrese Unibertsitateko web horrian bilatzen duzu noche de investigadores. Eta badira 5 minutuko eslotak, ez? Eta hori joan zara eta sartu barruan hor 5 minutu eta entzun DJa joko duena, ez dakigu zer izango den. Uste dugu dela pizka bat experimental, ez, ambiente hori egiteko. Eta hori gero ere izango dugu kontserbatorioan, urrian. Momentuz, hori, ostegun arte, irailak 23 arte egongo da, entzun izateko, goizetik arratsalde. Uste dut egun osoan dagoela, ez? Kontserbatorioa irekitzen da 9:00 gutxetan, uste dut 9:30 edo pizten dela, tramankulua. Eta 8:00 aldera baina ixten da, ez? Orduan hori orain irailak 23 arte dago, eta gero berriro urrian jarriko da, musikaren hiriaren 10. urte hurrena denez, hori musikaren hirian daude 2 kontserbatorioak, ez da, erdi maila eta goi maila kontserbatorioa. Eta orduan hori dela eta egongo da urriaren 21-etik edo aurrera, aste betez ere egongo da entzun gai. Hor beste komposizio batzuekin? Ez gureak, berdinak, ez dago astirik beste zerbait. Agian nire ikaskide batek sartuko du beste zerbait, ez zuen denborarik izan behar bezala moldatzeko, eta agian hori ere sartuko genuke, baina orain dauden 5 konposizioak horiek egongo dira, eta agian beste 6. Orduan agian ez, jaulabonek egiten duena da musika pixkat jolasa ere bihurtu izan daiteke. Bai, hori da ideia ere bai, ez? Bai, eta orain lan egin behar dugu jendea sartzea eta hartzea pianoa eta mugitzea, ez? Edo gauza horiek ere nahi ditugu egin, zaila da, horretan gaude, baina hori dira ideiak, ez? Sartzea eta interaktibitatea bilatzea, ez? Bakarrik bere obra entzutea, basatea, orain bakarrik entzun nahi dut eta tromboia. Eta bakarrik tromboia entzuten da, ez? Horrelako gauzak. Jolastea. Zeuk ere mugitzea, ez? Bai, hori da ideia, bai. Ez nik jarritako mugimendu, baizik eta agian zuzatu, eta mugitzea, tromboia... Hori. Edo agian lana suntsituko dizute... Hori da entzulea, ez entzulearen nahi, ez azkenean. Nire ikasleak, esabatorri nahi zuen, handiago egin, ez? Eta tematu zen, Ricardorekin goretzen gozatzen, ez uste dugu litzake hori kontzertuan bertan jartzea, eta Ricardo esatzen, lasai. Pizkanaka, ez? Poliki, funtzionatzen den honek, Orduan berez proiektua ez dago amaitu da jarraitu. Ez jarraitzen du, bai. Nire ikaslea oso tematia eta nahiko du. Bai, baina, ez da berdina auditorio batean handian egitea, edo egitea hori 3 metroko diametroan, ez? Toki handi batean zailagoa da, jende gehiago dago, eta soinua iristeko guztietara oso zaila da. Baina egin ahalko da, agian, ez dakigu. Ikusi beharko da, ez? Bai. Eta zein izango litzateke pixkat helburua, edo zer bilatzen zenuten honekin, eta orain ez, zer bilakatu da, zer asmo dago? Hori, helburua zen nire ustez zerbait berria egitea musikarekin. Lortu dugu hauekin, lortuko dugu DJ-ekin, eta orain hori egitea zerbait, zerbait pertsona normal bat ez ezakiena musikaz edo ingenieritzaz edo sartzea hor eta gauzak egitea. Hori da helburua, ez?
Ez egotea eneko atzean egin duela orduko musika, hor lanean, edo ongi egon gaizela prestatzen zerbait mugitzeko. Orduan, pertsona normal batek sartzea eta bere gauzak egitea. Hori da nire ustez helburua. Musika gerturatzea. Bai. Normalari edo kaleko jendea. Bai, hori, kaleko jendeari. Hori, bai. Eta zer moduz joan da NAK jaialdia hau, ez? Musika garaikidearen jaialdia? Oso ongi, bai, esan oso pozik gaude, izugarrizko lan egin dugu, bai alde batetik lanak konposatzen, gero beste aldetik udan ere egon gara lanean, hor jaulabean dena prestuzteko, eta gero entxeguekin ere izugarrizko lan. Nire ere tokatu zait jotzea, nik tromboia jotzen dut, eta nire ikaskidei esan nien, tromboia ere sartu nahi baduzue, batek, sara dezakezu, nire lau ikaskidek sartu tromboia lana jarri zidaten ere bai, hori beraiek egindako partiturek ikasten alde batetik, eta gero etxegu pila bat egin ditugu. Ekainan hasi ginen, hor pare bat egin genituen, eta gero jaialdiaren aurreko aste terdian, ditugu ginen iaia egunero lan-talan, azkenean emaitzarekin oso pozik gabe. Nafarroan badago maila altua, musika garaikideari dagokion. Bai, eta gero otzaileak ere oso honak, eta lan handia egin zuten, eta esan oso pozik gaude bai. Eta urtengo pixkatez, leloa fusioa zen, zer lortu da hortik? Lortu dira gauza interesgarriak, berrikuntzak, primaratzeko zerbait? Adibidez, oso interesgarria, egin dugun fusioa ez, guretzat. Guk lantzen dugu ez, horreioekin musika elektronikoa edo txardenagailuan, gian grabatzen dugu zerbait, eta gero programarten bitartez soinu aldatzen dugu, mugitzen dugu, hori egin dugu zer, baina beti bi bozgorailu alaian laurekin, ez? Baten uste 24, ez gainera subwooferrekin 26, bai. Ordan oso interesgarria, ez? Azkenean, lau bozgorailurekin lor daitekene interesgarria da. Gainera da, zu sartzen zara musikaren barru. Eta lortzen bada, Rubenek esan denez, entzuleak berak mugitzea, entzuten duena, hori beste pauso interesgarri bat izan daiteke ez. Eta nori gonbidatuko zeniek hau probatzea? Edon hori. Nire ustez, edon hor joango da eta gustatuko zaio. Ez bakarrik musikariak edo agian ez daizu gustatzen musika hau, baina bakarrik joatea, ikustea, jendeak ere ikusten duenean jaulab geratzen den hala, zer da hau ez, berrikuntza. Eta nire ustez edon hor joan da eta gustatuko zaio. Azkenean zerbait berria da, esaten dugu ez ingenieritza eta artea bezala sumatzea edo kontatzea da ez. Eta nire ustez edon hor joan alda. Hain desberdinak iruditen ditu eta gero. Elkarlanaren bidez, gauzak sortu diren. Gaur egun esan oso elkarrekin da, teknologia eta musika bintzat. Eta nik uste doztein artez, gaur egun ordenagailuen bitartez gauza asko egiten dira ez. Ez bakarrik ordenagailuak berak, jaula batetan bezala ez egiteko, eta partiturak egiteko, berez, ordenagailuen egiten dugu gaur egun. Errazten dizu. Errazten du asko. Batez ere, gero, agian, zuk idaztea, agian eskuz idaztea ez da zaila, baina gero bakoitzarentzako partiturak egitea izugarrizko lana da, gero agian zure, zure letra agian, musika idazteko ere batzuk argiago idazte dute, beste batzuk ezein beste. Ni ez naiz munduko argiena hori eskuz idazten, ordan asko errazten du ez gero. Asko errazten dugu lan teknologia. Orduan elkarlana jarraituko du ez? Bai, ziur. Momentuz behintzat funtzionatzen ari da, orduan? Bai. Ez dakit agian bukatzeko ez, zerbait faltatu izan den, aipatzeko guztioni buruz, ala bestela zein bezu bidaliko zenuketen, agian gogoraraztea ez, non horpidezak egon. Bai, hori, edon hori etortzea, horretarako dago eta horretarako mugitzen ari gara, hori ostiral honetan zibikanen arratsaldean, urriko lehenengo astean egongo da Elsariora ekinean hor behean dela zientziaren astean, unibertsitatean. Gero ere urrian egongo da hor kontserbatorian berriro. Eta ere leku gehiagotara jango gara, baina oraindik ez dakigu ziur. Baina hori bilatzen duz interneten dena dago. Orduan unibertsitateko web orrian dena agertzen da orduan. Eta gonbidatzen dut guztiak jatea, ez azkenean. Momentu bat da eta nire ustez asko gustatzen zaio jendeari. Zein Rubenek esan denez,
naiz eta entzuten duzu musika gustatu ala ez, ja beste kontu bat ez, pero baietz, azkenean interesgarri da ez ikusten nola mugitzen den, ez? Nola entzuten duzun aurretik, edo mugitzen da, atzeraka, ez? Inoiz esperimentatu ez dugun zerbait, ez? Hori, edo gutxita, mintzat ez, bai. Baina ikustea alde horretatik, ja bakarrik, tramankulo ikustea da. Ja, hori, bai, nire ustez bai. Zer gauza, zer da, bai. Tabarrura sartzea. Eta barrura sartu eta pixkat ikustea ez nola mugitzen den zuen duen, ikuste. Edan hori, bai, interesgarri zen ditekera, erozin entzat, bai. Mila esker. Zuei. Ikote etortzeagatik, honen berri matera, eta primeran, jandaria guztia. Bai, Mila esker. plazerra. Beno da, gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.